Edome sortu zen beste gauza asko sortzen dien moduan lagunarteko elkarrizketa batetik. Hor irten zen nolabait ideia bat, olako kubo bat, proiektau bat itxeko. Ez da eukiola helburu jakin bat edo ez da bilau helburu estetiko bat edo, baina bai eukidaben nolabait garapena edo eukidaben helburua bai izan da bera gauzatzea eta pixkat erronka horri aurre egitea. Dinamoko esperientzia oso ona izan da. Munduko errestasun danak mundu oste. Aurkitzu dut toki bat nun lasai etorrian nintzen, espazio egoki bat, olako proiektu bat garatzeko. Doi programa honetako erakusketa honetan ikusleak aurkituko dabena da kubo handi bat, kubo txuri handi bat, lau aldiak proiektatuta dauzkanak, eta daukana berezitasun handi bat dela bai kanpotik eta bai barrutik ikusten dela proiektzio hori. Orduan, dago aukera bat kanpotik ikusi eta barruan gertatzen nahi den hori kanpotik ikusteko aukera hori, eta beste aukera bat dela barrura sartzekoa, niretzat interesantiagoa dena, barruan nolabait irudixakin interaktuatzeko aukera bat edukiko dago. Orduan, badare hor 6 pieza desberdin eta irudixakin jolasteko eta ikusteko zela reakzionatzen den eta zela mobitzen den, hortarako aukera edukiko dago.